Azkenik, oholesko kutxa handia itxi egiten zen, eta oso osorik zaku handi batean sartzen zuten. Pertsona baten altura hartzen zuen paketeak. 3 urte pasa eta gero, konturatu ziren lana oso astiro zihoala, eta egun erdiz lan egin beharrean, egun osoz lan egitea erabaki zuten. 1880ko apirilaren 16an, kontratu berria sinatu zuten Blaskatarrek eta Goodalek. 10 urtetan bukatu beharko zuten lana eta ezingo zuten beste lanik egin. Urtean, 2 bider bidali behar ziren landareak Amerikara, Harvarden kontura gastu guztiak. 1885an, Rudolf Blaska landare tropikalak gertutik ezagutzen Jamaikan zegoen bitartean, Leopold aita hil zen. Semeak bakarrik egin behar izan zion aurre geratzen zen lanari. 1936an bukatu zuen lana. Esamesa ugari izan ziren garai batean landareok egiteko prozesuari buruz. Horri buruz, Leopold Blaskak hauxe idatzi zuen. Askok pentsatzen du badugula halako makina bat landareak sortzeko, baina ez da horrela. Gure sekretua ukimena da. Rudolfek ni baino gehiago du, ukimena belaunaldiz belaunaldi gehitzen delako. Beiran birtuoso bat izateko era bakarra hauxe da. Bera maite duen birraitona bat izatea, birraitona horrek seme bat izatea gustuko duena beira, era berean haren semea ere beirazale handia izatea. Azkenik, zuk zeuk, haien ondorengo legez trebatu behar duzu eta. Horrelako herentzia jaso eta gero ez baduzu arrakastarik, zeurea da errua.